Errezen bat amatilean abe kanpaiek entzute ziren, urrunetik ganera entzute ziren. Andrasko hil bazan, bi jote zituzen da, gizonezkue bada, 3. Dun horrek, azkeneko nagozuzek. Umiena zan, txilin, jote bane, kanpaie repiki edo taizela esatzen ziren. Orduan, entierro gabizu egiten oain ez da zehatzen, baina entierro gabizu egiten, ibiltzen ziren, 5-6 auzo, mutilazteo jarri, eta, bueno, hemendik gara, eta hortik gorrea bateatek eta bestiak gara, eta... Hiltze zanien, hori, etorte ziren parintiek eta etxekuek, eusokuek, eta danak antxe gaba pasetan. Gaugela ezetetan, gabien, batzu punto, eta antxe errazu batzu nosi behin errazaizu edo horrelako, eta gaube pasetako. Bakarrik itxibarik. Hileta bitarte hortan, gorputza beti norbaitekin nion behar zuen. Kandelak eta historiekin da bar. Hila, edo nondik ezintzan eman herrira. Hila pasatako bidea sagratu galitzen zen. Baina gurutzatzen bazinan, zurekin ezer ikusturik ez zeukan norbaitekin ere, jendia belaunikatu egiten zen, eta kapeluak kendu, edo zein lekutan lokatza bazen ere bai. Maiak haute ziren batien da bestien, da maiak zama gelitu, eta gero beste pareja laukuak hartzezion. Eta Ana Paizak bendizitua botantzen zuen berriz ere, eta segi. Eta emakumezkuak bere mantila hunditiakin. Primera, segunda eta tercera. Bat, meza hutsa. Beste bat, aldareko argi batzuk edo piztuta. Eta beste bat, aldareko argi piztu eta kantoriekin. Diruna primerako ingo zuen, kajak eleanteago izango zituen, kanpanak asko segide jotzen zituen, mesare hobia ematen zuen, korubakin da, distintze joan dira. Eta gero, kanpaietan behigarte zan, hilako kanpaietan bai, primerako entierro esan erotzan, primerako esate zan. Da, ron, da, primerako zan, klin, gau txiki bat. Ron, klin, azan primerako entierro enbiezala. Elixe sepulturek, agotxa bere sepulturiok izizien du. Domeka guztizetan, sepulturiek kandela bat edo bigaz, daragotatzen du dirue. Saski txiki bat jartzen zen, gainetik trapu beritxakin tapatuta, han jartzen ziren kandelak eta gauzek hildako zeharrenak, eta etxezan behatzi urrena esate zen, da gero urte beten zeure euki bertzen duen. Elizen, 6 ure, kandelakin da jarrita. Zea kandela borobila mia, lapitzen tamainekuela. Eta hau ipintze egin duan, nola, piztuta, mesabitxartia. Eta hogiekin merzen duen, eta amala hilabete nola izan zen, hogiekin merz nausia. Mantalin nion bihantzi, beltza, eta merzen bai, hogie hola zehamaten zen, hola propio egiten zuen, boioa bezalakoa. Astero bazarreko gila, arrautzak indi urtzik ginen, da hori bazarreko gila. Apaizari, bat hiltzen mazan, hogi bat hastien. Da bi hiltzen mazien herrian, bi itxian, itxi baten, bi hogi. Bakoitza bere etxetan jaiotzen zen, medikua otorriko zen, da beste auzoko emakumeen bat partera bezala laguntzeko, eta etxian jaiotzen ziren, aurra jaiotzen ziren. Gara jartan da, gero ere bai. Medikua etxea etorri eta etxian bai. Oian sartuak ez da izen baden bora. Olioan salda egin eta zuk jatezen nu salda eta gizonak olioa. Bata joa albazan urrungo honean. Jaiota, zer, urrungo honen ez balima urrungo bai, Umia hilteko bildurra zeon. Eta bata jetzik ezan. Igual ditxarra hor zeon, ona hor zeon.
Bata jaten gartzen. Orduan apaiz egintzun uste, bata itope. Ez zan juten ama, ez zaz. Atxa, eta zeak padrinuak. Ama zanian buskat, Elizan sartzen da. Ordura arte amak ezin zeiken etxetik urte. Eta urten bihar bat zeban, telia buruan ipinitea esate zeben, hori ni akordau ez nahi zitzen, baina esatez. Neuk ez deten, baina nik gaitu edola alena hori emakumea. Teila bat hartu burun eta juntzala batza. Ez da gina paiz, tetzei teila beti. Eta teile hartuta. Atea bihar balmatzun, teila burun jarrita. Hori, esatu da zuzok? Bai, Umia pixka-pixkortza zanean, inguruko emakume guzti biltze zian. Eta orduan jartzen duen merienda. Martu pilak esate zuen, bai. Hori izategun, batiue. Atxolorra, bai. Aurra jatio, eta handikan amosteunea, hola. Aurra, bai, merienda, bauzoko emakumea bitzegin dana bildu. Eta merienda, zituzan, atxolorra, bai. Ubiok izabana meriendi egun da bestia zozeruan. Hau, zuko, Andrea atzo usti etortza ziren. Merindatza, txea. Bisita egiten zuen, adizu ematen zuen, gauza egiten zituen da. Atzolorra. Bai, ematen zuen, altzuena, batzuk ematen zuen, bestiak ez. Altzuenak, bai. Erropatxua, diru dana egiten zuen zoze. Egizan nintzen joten emakumea bakarrik. Eta gero irrintzigatan ebiltzen ziren. Bai, Dudikan gabe, importantzi ikaragarria ematen zizaion hezkuntzako eunai. Goizen, eleskizure. Abarrak alde hortaro, behatzik alde hortat, getxe bazkarie. Soinu joz, eta txafu gokin daula, orduan izatezat bezala. Da orduan hartu kollar eta gauze guzie, eta dena hartu eta arregoa gehi, motilean itxia bazkaltza. Angeatu bertzen duen da. Orduan gara jertan lausatzen arreoa esatezan. Da, koarto hon bat egertzazun generalmente, neskak, zetorren basarri da. Arten karrete egitzen izaten, da hirik ingurden iotzezan. Ematen zituen hiriak dotore. Baineriak, altzuna, batzu dozena, berzie bidozena terdi, hola, eta geho barren gerropak, kamiso jageta baik, dozen erdia, mantelak, dena prepatezan. Niko dena neonek iriken. Eta orduan arreo handia zuenak jartzezun eskapartia bezala etxian, eta launa jute zien ikustea, hoi guatzen naiz ni. Salan, zabalin da zituzun guztiik, hankarri zabalduta. Jendiek ikusteatik ze arreo zen duen,